seguir aún. Hemen erabaki. Nada, banatu. Ondazo, nada, banatu. Eta gaur mobilizazioa egin dugu enplegu zerbitzuan, hain zuzen ere, aldarrikatu nahi dugulako enplegu duina, denontzat, eta zehazki, aldarrikatu nahi dugulako gutxieneko soldata duin bat denontzat. Orain, Nafarroko gobernua enplegu plan bat egiten ari da, baina, eta badaukaz moa, hemendik gutxiera ikusiko dugu argazki bat, ikusiko dugu Txipite, ikusiko ditugu UGT eta Komisiones Obreraseko idazkari nagusiak, eta ikusiko dugu patronaleko burua, iragartzen enplegu plan bat, baina problema da, justo enplegu plan horretan ez dutela hitz egingo soldatetaz, ez dutela hitz egingo lanaldiaz, eta ez dutela hitz egingo diskriminazioaren amaieraz. Hay que seguir con ese sirimiri sindical, que sí, que va calando, que sí, todo lo que hacemos va teniendo efecto, conseguimos generar cambios, hay que seguir ahí en la brecha. Aurrera jendea, aurrera lau sindikatua, gora langileria! Gora!